Ipar Euskal Herriko 100 irakaslek, hezkuntza publikoko, katolikoko eta ikastoletakoak basua euskaraz egin ahal izateko ekimen bat iragarri dute goiz honetan. Helduen astean hasiko diren ahozko handiaren aurkezpenetan, aho bizitxapan jantziko dituzte ikasle jakin dezaten eurekin proba euskaraz egin dezaketela. Arratsalde on ikusentzuleok, jarraian aipatuko ditugu ekimen honen gaineko xehetasun guztiak, baina aieran ere egongo gara gaurko saioan, bertan instalatu berri den eragin fabrika ezagutzeko eta aurtengo maitaldiaren edizioaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu gaur. Ongi etorri. Eremu publiko, pribatu eta sahaskako irakasleak bildu dira goiz honetan basoko ahozko handiari begira hartu duten erabakiaren partekatzeko. Hau da, ikasleei, ahozkoa euskaraz egiteko aukera eskaintzeko mugimendu bat aurkeztu dute. 100 irakasle baino gehiagoak desmartxarekin bat egin dute. Entxatu dira haien mugimendua zabaltzen hainbezan ikastetxe unkituz. Ikasleek euskaraz pasatzeko aukera duten jakiteko, irakasleak txapak jantziko dituzte. Ditugu txapa batzuk, edo obizi edo belarri prest, eta helburua da ikasleak ikusten baldin badute erakasle batek txapa hori baduela eta lehenagotik adostu baldin badu bere epaimaieko kidearekin euskaraz pasatu ahal izaitea. Aukera hori ez da derrikurrezkoa izanen. Hau da, ikasle bakoitzak hautatzen ahalko du bere ahozkoa nola egin nahi duen. Dugu bortxatu nahi ez da deialdi bat denek euskaraz egin dezaten, baizik eta batzu erosoago izanen dira, beraz jakin dezaten txapa ikusten badute, aukera hori badutela. Ez badute senditzen euskaraz egitea ikasi utelako frantsesez edola, egin dezatela frantsesez. Aldiz egia da, badela aukera nola 10 minutuko aurkezpena den eta gero 10 minutu galdera badiren, nahi badute egin dezakete aurkezpena frantsesez eta proposatu galderei euskaraz erantzutea. Irakasleak argigia zadute ikasle baita irakasleak babestuak izanen direla. Eragin fabrika duela urte bat eskas instalatu da Aierran, Nafarroa berean. 2019an hasi genuen Bardozen abentura, eta Bardozeko batimendua txiki-txikia zen, ertsia, eta ez genuen edatzen ahal ekoizpena, eta langileen baldintzak ere ziren hain onak. Beraz, inbertitu dugu diru asko hemen, Aierran, nire egian, eta hau da poza eta harrotasuna handia. Duela 10 urte edariak banatzeko enpresa bat sortu zuten Baionan, eta euskola ekoizten zuen Bardozeko Elikatxo enpresak erretreta hartu behartzula jakitean, saltzetik ekoiztera pasatzea erabaki zuten, beste hainbat produkturekin batera. Beraz, eskoleriko kola, Presoir du Pays Basque, da jus gama bat, jus euneko jusarekin, hemen tinkatua. Gero ikoizten ditugu ere garagardoak hemen, beraz abarratia eta balea garagardoak, eta beste edari batzuk ere bai. Honi esker eskualdean lanpostuak sortzea ere lortu dute. Beraz hemen gira taldea zortzi gira horotara, hemen, eta erosi dugunean enpresa duela 6 urte, ez zen enplegurik, bakarrik bi gerenteak ziren, eta bai, sortu ditugu orotara 8 enplegu, eta horten beste bi formalki sortuko ditugu bai enpresan. Gure helburua ere bai, eragin fabrikan, da emaitea langileari gogoa, nahia, enpresari buruz aro izatea ez. Ez eta etortzea orduak egin, etxera txartzana etorri, eta lan interesgarria bat ukaitea, baldintzak honekin, edatzea, hobeto ulertzea egiten duguna, eta denek implikatzea, hobetzeko volumena eta kantitatea, baina ere kalitatea eta egiten duguna egunero. Alden neurrian Euskal Herriko produktuak erabiliz edariak sortzea helburu, abarratia garagardoa adibide. Abarratia da Aierrako mendia, eta zertarako daitu dugu abarratia garagardo autonomoa, zeren eta erabiltza ditugu osagaiak bertakoak, eskolerikoak, Nafarroa gainera, beraz maltak eta lupuluak ekartza ditugu Nafarrotik. Autonomoa, zeren eta erabiltzen dugu lata, kaneta, oberena ingurumenarentzat, eta autonomoa, zeren eta basen Nafarroan gira, Nafarroan, eta sentimentu bat da. Eta sentimendu hori ingurumenarekiko kezka edo arduran ere islatzen da, eta eraikin berriak sustengagarriak izaten laguntzen die. Inberso honekin, gure eragina ingurumenari buruz ere landu dugu. Ekoizte ditugu edariak, ura erabiltzen dugu, kartoina, plastika, energia asko,
beraz elektrizitatea hor ikusten alduzun bezala. Autonomoak gira panelekin, kontsumitzen dugun baino gehiago ekoizten dugu urtean zehar, eta hori ere biziki importantea da. Uztailan ere inbertitzen dugu dirua urari buruz, eta guk ekoizten ditugularik garagardoak eta eskola, edariak ur asko erabiltzen dugu produktuaren barnean, baina ere prozesuan. Eta hor inbertitzen dugu makina batean, upel batzuekin, ura berriz erabiltzeko, atxikitzeko prozesuan eta berriz erabiltzeko. Aierratik Euskal Herrira beren ekoizpenak modu sustengagarrian sortu eta banatzen jarraitzeko. Irailaren 4 tik 16 beste urte batez Biarritz dantzaren arnasgune bilakatuko da Maitaldia festivalari esker. 34. edizio honetan mundu osoko konpainien 80 ikusgarrik osatuko dute dantza jaialdiaren programa. Itzordu ezinbesteko bat ikusleentzat baita artistentzat ere. Ganuke kasik itzordurik importantena urtean. Ikusita momentua dela bai gomitatuak girela gure piezen presentatzeko, baina baita ere partekatzeko piskat beste zentro koreografiakoekin edo beste baleteekin. Nik uste helburu bikoitza betetzen duela, ezta? Batetik Euskal Herrira nazioarteko hainbat proposamen dakartza, eta hori beti interesgarria da baita ere, bai publikoak, bai artistok bertaz gozatzeko, eta beste alde batetik bertako konpainia eta sortzaileentzat bada leio bat baita ere, nolabait beste publiko bati zabaltzeko. Geroz eta herri gehiagotara zabaltzen den festivala da Maitaldia. Hain zuzen, 17 herritan ekitaldiak antolatuko dituzte hala nola Biarritz, Baiona, Paue eta Errenterian ere. Dantzak mugak ez duelaren seinale. Bueno, nik uste arteak herri honi eskaini dizakien hori badala, ez da kasualitatea. Kasu honetan, ni neu eta Kukai bera Malandainen artista asoziatu izanik, bertan parte hartzen, Maitaldia hegoaldera pasatuz, Gipuzkoara, hain justu eta gaur anekdota bat kontaktuko dut. Orain ona bidean heldu nitzala, pentsatzen nuen, nola dantzak eta jaialdi honek eta gure harremanek muga deusestatzeko balio hori duten, momentu horretan bertan Guardia Zibilak ordu erdiz izan hau geldituta bertan, orduan agerikoa da, errealitateak ekartzen ez digun hori, dantzaketak arteak ekarri aldigula. Thierry Malandean zuzendari artistikoak dioen bezala zabalkunde horri esker, dantzatik urrun dauden jendeari dantza bera hurbiltzen diete. Maitaldia festivalaren bidez dantzaren estetikan hitzak eskainiz kultura eskuragarri ezarri nahi dute. Beste urte batez Euskal Herriko konpainiak ere presente izango dira egitarauan. Hala nola, Bilaka konpainiak ilauna ikusgarria proposatuko du. Deia izan dugu usu gure irrituetan edo jauteriko irrituetan hor gira lurra iratzartzeko, hor justuki lasaitzerat elamanen ginoke gau beltzak edo harimen gauak deitzen diren horiek. Orain gutiago ez dira inbeste ospatzen, baina garai batez. Naiz eta ez den arrasto handirik edo ez den dokumentu honitzik horren inguruan, joan gira ikertzerat eta interpretatu dugu lokartzera edo lurra lasaitzerat deitzen alginuken erritu bat. Kukai dantza taldeak ere besteak beste senpere eta bokaleko kirua alaituko du Euskorlean txemanaldiari esker. Euskorleans bandekin batera, Euskorleans proposamen osatu dugu eta bertan Euskal Herriko hainbat herrikanta, herri dantza moldaketa bat egin dugu Orleans giroko Dixie Band baterako eta erabat festagiroan, publikoarekin erabat interakzioan, publikoare gurekin dantza egitera gonbidatuz, guk oso ondo pasatzen dugun proposamen bat da, oso fresko, oso irekia. Dantza festival honen sarrerak internet bidez salgai daude jada. Ikusentzuleok Kukai dantza taldeak eta Bilakak Baionako Loga salan eskainitako ikusgarrien irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!